Egunon danoi, placer bat gaur hemen Euskal Herri osotik etorri zaten guztioi, eskerrik asko. Guretzako formakuntza hau, eta egun hau importantea da, ematen du dela formakuntza juridiko-tekniko bat hasiera baten, baino egia da, aprobetxatu nahi dugula gaurko saio hau, benetan aitzaki bat ere etxeko langileen egoera eta gidaren aurkezpena egiteaz gain, atzerritartasunari buruz ere hausnarketak partekatzeko eta gure artean ere eztabaidatzeko. Jakinda ere, hemen ere juridiko asko zaudete, noski gidaren azterketa bat egingo dugula eta tokia egongo dela gidaren barruan ere egin behar diren galdera tekniko juridikoei ere bere arreta emateko. Ez dentzuten? Orain bai? Bale. Hasiko gara. Aurreatu naiz pizkat, baina, zergaitik gaurko saioa, alde batetik, hori izaten izuena, juridikoki, badaukagu eskari erreal bat, gure lokaletara heltzen dena, etxeko langileen inguruan, detektatu daukagu, ez daukagu registro ofizial bat eginda, baina badakigu elako lokaletara etxeko langile asko hurbiltzen direla, asistentzia juridiko bat eskatuz, baina badakigu ere langile hauek aparteko egoera bat bizi dutela kasu gehienetan atzerritartasun legearekin zerikusia dutena kasu askotan, ez? Eta gertatu hori dena da, konsulta hauek heltzen direnean gure lokaletara, askotan, kanpora bidaltzea ditugula edo desbideratzen ditugula, uste dugulako atzerritartasunarekin zerikusia dutena, baina uste dugu ere askotan, kasu batez legal, laboralki erantzun, beste langile ohikoi bezalako erantzuna eman ahalko litzaiekela, eta askotan zuzenean deribatu egiten dela atzerritartasunarekin lan egite duten elkarteekin edo etxeko langileen elkarteekin, ez? Eta sentsazioa ere askotan da, guk ere kasu asko, elatik, behintzat lehenengo arreta hori eman juridikoki eman ahalko genukela. Eta arrazoi juridikoaz aparte, politikoki ere uste dugu, sindikatuok eta elak ere noski, etxeko langileen inguruan, zor historiko bat daukagula. Ditugula ere etxeko langile afiliatuak, anitzen ingo dugu ze uniberso daukagun eta egoera administratibo irregular baten egoteak ere ez duela esan nahi guk pertsonaiek ez ditugula atenditu behar, lehen esan duguna kanpora bideratu kasu guztiak, eta batez ere elaren gaurko eta etorkizuneko erronka nagusia prekarietatearen aurkako borroka badakigu langile hauen artean ere prekarietatearen aurpegi askoz zorrotzagoa dela ere, eta guretzako erronka potolo eta importante bat izan beharko du. Orain arte zer egin dugu etxeko langileen inguruan? Ikuste dituzu hemen ditugu hemen kartela asko, eragile askorekin elkarharremanean gaude, etxeko langileen inguruan mugitzen den jende askorekin, mahai inguru askotan parte hartu dugu, politikoki ere gu posizionamendu bat ere badaukagu etxeko lanaren inguruan, baina irakurketa politikoaz aparte, gaur ere sakondu nahi duguna pixkat ere da, irakurketa politikoaz aparte eta langile klasearen barruan ere etxeko langileak zer diren, hausnartu nahi dugu. Ze langile hauek berezitasun bat badute da juridikoki aparteko erregimen batean daudela. Eta hori juridikoki badakigu muga bat jartzen ditula, ez? Atzerritar asko berez badaukate muga fisiko batzuk ere, baina muga juridiko administratibo horiek ere zailtzen dute langile klase honen aitortza politikoa eta langile klasearen aitortza ere, ez? Badakigu babes kolektiborako tresna gutxiago dituztela, ez dago sindikalizaziorako aukerarik, ez dago patronalik, ez dago hitzarmenik, baina hortik aurrera ere, guk zer egin dezako, ze aukera ditugu, ez? Holan, azkar esateko, Estatu Espainiarrean, 1985 urtean egin zen lehenengo saiakera bat, lan sektore hau arautzearren, eta estatuko lehen dekretu bat atera zen etxeko langileen inguruan. Hau azkar ingo duzen, nire parte juridikoa sakonki garatuko da, esan dugun bezala, lan zuzenbidetik berezitako regulazio bat izan da,
Eta igual aldaketa legediari begira nagusi izan zen 2011 urtean, ez? 1220/2011 errege dekretuarekin, hobekuntza batzuk egin ziren, eman ziren bai, igual azken urtetako garrantzitsuenak, baino egia da ez diela ekiparatzen besteok edo regimen orokorrean gauden langileok ditugun eskubide guztiekin, ez? Eta etxeko langileen lan sektore honek dauzkan ezaugarri nagusiak badia etxeko lanean emakumeak garela nagusi eta baita ere oso sektore arrazializatua eta emakume migratuez ia osotasunean osatutako lan sektorea dela, ez? Hor ikuste duzue gure posizionamentu politikoa ere, eta orain COVID-aren garaian ere oso garbi ikusi da, ez? Ez daukagun zaintza sistema horren gabeziak egituen zulo guztiak ere nork betetzen dituen kasu horretan, ez? Eta guk zaintza sektore publikoan borroka oso importantea baitu ere erresidentzietan etxeko laguntzan eta bar, gero badakigu ere etxeko langilek ere eta batez ere, egoera irregularrean daudenekin ere zelan kubritzen den zaintza sistema horrek dituen gabezi horiek. Eta guztionen atzean ere esan beharra dago interes politiko falta nabarmena dagola errealitate honi heltzeko eta buelta emateko. Sistemari ere interesatzen zaio emakume ejertzito bat eukitzea, emakume arrazializatua gainera gure zaintzen kargu egiten. Eta egia da sozialki ere ez dagola lobby bat ere etxeko langileen inguruan benetako presio bat egiteko. Langile hauek ere dituzte ertz juridiko politikoa. Beraien lana, berezitasuna da, hor jartzen dituzuena, 3 berezitasun dituzte. Lantokia etxea dela, eta hori ere bakigu sindikalki ere horrek ze zailtasun, suposatzen dituen, lanaren helburua da familia edo pertsonen zaintza, etxe barruan, eta gero, oinateako da debatean, baino, etxeko langileen inguruan, beraien lanaren inguruan ere indefinizio bat dago. Etxeko langile baten funtzioak zeintzu dira. Horre sartzen dira garbikuntza lanak, etxeko lanak, zaintza lanak, denok ezagutzen ditugun lanak. Orduan, ez dut gehiagirez lusatu nahi, ze bateako da ustut goizo osoan zehar. Eta gero ere, ikusi da ere langile interno edo etxeko langileen arteko bereizketa hori, langile internoa dira, hau bai dira, ia gehiengoan sektore bat etorkina haienak, esklabutza egoeran daudenak, batez ere, zorin ateako dena, inolako eskubiderik gabe, eta etxeko langileak oroar ere, zen gustatzen bereizketa hau egite, baina egia da bai dagoela internan eta igual etxeko langileen artean bereizketa bat, ez? Igual etxeko langileen artean igual badago, ez dienak, egoera administratibo irregularizatuagoa duten langileak, elako afiliatuaren kasu askotan, etxeak garbitzea doazenak, edo, kolokazio agentzietan lanean diardutenak, baina, ala eta guztiz ere, ez dituzte lan baldintza duinak, eta horiek ere, ez dira askotan ere, biziraupenerako lan baldintza duinak eukitzen heltzera, ez? Ikusten duzuen bezala, etxeko langileekin, beraien berezitasuna da, guri, lokalera atorzen langileak, guk lan arazoei aurre egiten saiatzen gara, baina askotan etxeko langileekin edo langile etorkinekin ere, zaten duguna da, beraien lan egoera gogorraz aparte, beste bizitza baldintza batzuk gogorragoak ere dituztela, eta hori ere kontutan izan beharko genituela. Eta zailtasun eta hainbat zailtasunen artean, hor aipatuta agertzen diren asko edo kasuistik asko, etxeko langileen inguruan gertatzen diren gauzak, badibidez. Lan ikuskaritzak duen pasotismoa langile hauen aurrean, edo askotan ere gizarte segurantzara doazela holku bila, askotan ere ez dakitela askotan nora jo. Lanbidek ere ez du zerbitzurik ematen honen inguruan, ez du eskaintzen, eta gero kontutan eduki behar da, gaur egun gizarte zerbitzu eta zerbitzu sozial eta juridikoan dagoen saturazioa ere orokorrean, Baita ere, badakigu, papelak lortzea ez dela erreza behar dituenarentzat, eta hor ere hasiera batetik askotan pertsona txerritarra dituzten erroldatzeko zailtasunak ere kontutan eduki beharko genituzke, erroldatzetik ere eratortzen diren eskubide guztiei begira, ez? Eta orokorrean ere, langile hauek dituzten prestakuntza, formakuntza jasotzeko zailtasuna. Hauek aipatzarren gero badakigu askoz gehiago daudela, eta espero dugu eztabaidan
ateratzea, ez? Erronkak elan, diskursoaz aparte, eta guk diskursiboki eta politikoki etxeko langileak, langile klasaren parte direla esan da ere, gero badakigu oso sindikatu pragmatikoa eta praktikoa garela gauza askotan, eta zentzu horretan guri etxeko langileen inguruan beti, edo eztabaidak eramaten gaituen tokira da, antolakuntzari begira nola edo zelan egin etxeko langileekin, ez? Ze, bueno, guk utzi gora bera, afiliatuen inguruan, bueno, nahiak ere badaki, saiatu gara, ikusten aberse uniberso daukagunela barruan, afiliatuen barruan, etxeko langileen inguruan, eta konturatu gara, ez dela erreza, ze hasieratik ere, kodifikatzeko, ez dago sistema homogeneo bat etxeko langilea kodifikatzeko, eta horrek ere zailtasunak eragiten digu, ez daukagu unibersu real bat, hurbiltzen ari gara, baino, AS laureunean ere, ustut, bakoitzak etxeko langileak afiliatzen dituenean ere, ez dago hori ere, homogeneizatuta, ez? Eta orduan hori ere, antolakuntzari begira kontutan hartzeko datu bada. Eta gero ere, etorkizunera begira, baina kontutan hartzeko ere, organikoki, organizatiboki, langile hauek federazio baten kokatzekotan, zein federaziotan izango zen? Ze, hitz egiten ari gara, etxeko langile batzuk, dedikatzen direla batzutan, etxeak edo etxeko lanak egitea, etxeko garbikuntza egitea, beste batzuk pertsonak zaintzea, eta beste batzuk egite dute denetarik, ez? Orduan hori ere, organikoki eta gure logika sindikalean eta egiturari begira ere, ikusi beharko genuke langile hauek gizalan barruan, zerbitzuaken egiten diren lan asko ere egite dituzte, etxeko langileekin ikustut, eta orainatakoa debatea paralelismo handiak daudela, baina guk kriston horre erronka organizatibo badaukagula diskursoaz aparte, eta langile hauen eskubideen aitortzaz aparte. Eta, erretu naiz, ekintza sindikalari begira, eta horrekoarekin lotuta, basaten genduna guk uste dugu hori, etxeko langileak guk gaur egun ordezkatzen ditugun lan sektore feminizatu eta prekarizatu askorekin antzekotasunak dituztela, ez? Eta ere, hemen etxe honetan, bere garaian, antolatuta ez zeuden lan sektore kolektiboa, eskoletako jantokietako langileak ere, bere garaian ez zuten inolako antolakuntza kolektiborik eduki, baina urteen poderiz antolatu ziren, eta hor ere, organizatiboki lortu zen ere, eta goren gizalanen barruan daude antolatuta egotea, ez? Edo etxeko langileek, eta dukaten paralelismoak etxeko langileekin. Eta sortu berri den ekintza sozialari begirare uste dugu hau erronka badela batez ere etxeko langileekin, etxeko langileen bueltan dabiltzan elkarte guztiekin gure aliantzetan sakontzen jarraitzeko segia da ere etxeko langileen elkarteak izan diela historikoki borroka hau aurrera eraman dutenak eta sindikatu hori zuzenan interpelatu eta interpelatzen jarraitzen digutena segia da ere guk hor sor historiko badaukagula lan sektore honekin. Orduan, beraz, ekintza sozialerako ere kriston erronka uste dugu dela. Eta, hau nire parte hemen usten dut, eta bigarren parte honetan Katiarekin usten zaituztet. Kaixo, egunon. Bueno, bizka urduri nago, Entonces, a ver si me relajo. Bueno, mi parte es hablar un poco desde mi experiencia como mujer trabajadora migrante, ¿vale? Bueno, para empezar, una de las ideas que queremos resaltar es que no todas las personas trabajadoras somos iguales en esta sociedad. Y entonces, bueno, cuando yo llegué aquí, estaba buscando trabajo y decía a la gente, pues estoy buscando trabajo, tengo esta formación, tal. Y entonces la gente se me acercaba y todos los trabajos que me ofrecían eran de cuidados y de limpieza. Y bueno, estaba bien porque son trabajos, pero bueno, la ANVIDE me mandó a una asesoría laboral y cuando fui con mi currículum me dijeron prepara un currículum y ven que te vamos a ayudar a encontrar trabajo. Llego con mi currículum y el encargado de la ANVIDE lo mira y me dice tienes que quitar toda la experiencia laboral y los estudios porque así no vas a conseguir trabajo. Yo ese día salí temblando de la oficina de la ANVIDE porque era como, bueno, o sea, ¿cómo que no voy a conseguir trabajo? ¿Cómo que he estado haciendo todo este recorrido en mi vida, llego aquí, puedo aportar algo a esta sociedad y me dicen, por ahí no, ¿no? Entonces, es la sensación de que llegamos y se nos encasilla en un sector laboral
por nuestro aspecto físico, por nuestro lugar de origen, etc. Luego, bueno, yo tuve la residencia porque estaba casada con un chico de aquí y hubo problemas en la renovación y no podía renovar, y entonces cuando Lambide me estaba ofreciendo un trabajo para ser repartidora de frutas y verduras orgánicas en un camioncito, y a mí me emocionaba mucho esa idea, pero no pude coger el trabajo porque tenía la residencia vencida y entonces seguía en el desempleo. Y bueno, hace poco estaba hablando por teléfono con una de nuestras afiliadas. Yo trabajo dentro de la Federación de Servichuac y estoy con el equipo de limpieza de Esquerraldea Cadagua, y estaba hablando con una afiliada de Sestao, y la señora se quejaba de que en su nómina le habían incrementado el IRPF y estaba ganando menos dinero. Entonces estuve hablando con ella y al final de la conversación me suelta que ella no está de acuerdo en que sus impuestos vayan dirigidos a las personas migrantes que vienen a chupar del bote. Y eso me causó mucho enfado, mucho dolor, mucha tristeza y frustración. Y yo creo que hace evidente que en este momento de la historia es urgente que dentro de la clase trabajadora también tengamos la concientización de que pues, los derechos de las personas migrantes hay que respetarlos y que venimos aquí también a trabajar. Bueno, lo de las mugas, ya sabemos que hay muchas... Bueno, las fronteras físicas existen, son reales, y las pasamos o no, se ponen elásticas o no, pero bueno, estamos ahí, ¿no? Hay movilidad. Luego hay fronteras jurídicas de las que nos va a hablar Suria luego, y, o sea, lo que yo creo que también tenemos que trabajar contra eso son contra las fronteras mentales e ideológicas que tenemos, ¿vale? Y sobre todo ahora que la ultraderecha está cada vez más fuerte y que las políticas a nivel del Estado van orientadas hacia el odio y la discriminación de las personas. Bueno, dentro de ELA tenemos alrededor de 5.000 personas afiliadas migrantes, la mitad somos mujeres, y también, o sea, llama la atención que dentro de ELA hayamos nada más 2 personas migrantes trabajadoras, Mohamed y yo. Entonces, también es como interpelar al sindicato a la necesidad de, si hay un 5% de la afiliación que son migrantes, que somos migrantes, también podría haber más gente dentro de estructura para trabajar por los derechos de las personas migrantes trabajadoras. Bueno, dentro de la afiliación también, la mayoría de personas somos de origen latinoamericano. Y eso yo creo que también tiene que ver con que los sistemas de migración, pues venimos aquí por la facilidad de la lengua, por la vinculación de la colonia y ahora el neocolonialismo. Y bueno, y también es cierto que a las personas africanas el proceso de conseguir la residencia y la nacionalidad se les complica mucho más que a las que venimos de América Latina. Respecto al sector de los cuidados, el 70% de las mujeres que trabajan en cuidados son de origen extranjero y especialmente latinoamericano. También hay mucho racismo con las africanas. Yo vivo en Algorta y he tenido la oportunidad de trabajar con mujeres... estoy oyendo aquí. Con mujeres trabajadoras del hogar, y en Guecho las africanas no las querían porque tienen la piel negra y les decían que cómo iban a contratar mujeres con piel negra para cuidar a sus familias y a sus hijos. Bueno, a ver, luego con estas mujeres latinoamericanas con las que estuvimos
teniendo la experiencia de trabajar, intentamos montar una cooperativa de cuidados, porque era como la sensación de, vale, si vamos a trabajar en los cuidados, lo vamos a hacer, pero intentando darle una vuelta, intentando reivindicar y dignificar el sector. Entonces, nos reunimos con diferentes cooperativas que ya hay en diferentes pueblos de Euskadi, para que nos contasen sus experiencias. Y no ha sido para ellas un camino fácil, pero lo están logrando. También desde ELA no se considera que el cooperativismo sea la panacea o la salida, pero yo creo que es el mal menor. Frente a las agencias vampiro que se aprovechan de estas personas, que muchas veces no les hacen contrato, que no les pagan las horas de manera justa, etcétera, pues la organización de las personas es una salida importante. A ver. Bueno, luego contarles así de manera resumida que cuando hicimos una exposición de fotos con trabajadoras de los cuidados, la idea de hacerla era contar la historia de ellas de una manera digna, ¿no? Resaltando su esfuerzo, su lucha, pero aún estando ahí era difícil no contar las partes duras, porque es cierto que las han vivido. Entonces, bueno, para nosotras también fue importante. Y el día que inauguramos la expo era un sábado a las 7 de la tarde y 3 de ellas no pudieron participar porque sus empleadoras les dijeron que no podían salir de la casa, que su hora de descanso, o sea, que su día de descanso era el domingo y tenían 2 horas nada más. Luego también cuando hicimos otra actividad aquí en ELA con 2 trabajadoras de los cuidados que participaron en esa expo, una de ellas se tuvo que escapar, entre comillas, de la casa porque no le daban permiso de salir para poder venir. Y entonces era como todo un montaje de a ver cómo hacemos que Paula llegue y vuelva a su casa sin que corra peligro su trabajo. Entonces, bueno, de manera general, sobre la necesidad y la demanda que hay de las trabajadoras del hogar hacia ELA. Durante lo peor de la pandemia, yo estaba trabajando en el local de Areeta y veíamos cómo llegaban diariamente las mujeres a decir, me han despedido, no tengo indemnización, no me han dado el finiquito, no me están pagando tal. O sea, las despedían mujeres con 20 años de trabajar de internas en una casa, les daban 200 euros y a la calle. Nosotras hacíamos más o menos lo que podíamos e intentábamos derivarlas a sitios, a asociaciones que hay en Guecho que pueden atender estos casos, pero también es cierto que la demanda de este servicio dentro del sindicato existe y cada vez va al alza. Entonces, bueno, eso es brevemente lo que yo les quería contar y le doy paso a Suria. Atzerritartasun kontuetan abokatu aditua naiz. 10 urte baino gehiago daramazkit arlo honetan lanean, eta horietako 8 daramazkit Barakaldoko udal zerbitzu batean arreta juridikoa ematen. Ematen zaie arreta juridikoa batez ere atzerritarrei, baina baita ere enplegu emailei. Orduan nire asmoa gaurko aurkezpenarekin da, zuei nolabaiteko begirada praktiko bat ematea langile atzerritarren inguruan. Orain arte ez diazu entzuten. Orain bai? Bai. Bueno, hori, nire asmoa dela aurkezpen honen bitartez, ematea begirada bat eta baliagarria izango zaizuena, modu praktikoan langile hauek ikusi ahal izateko eta ulertu ahal izateko. Ze izan ere, etxeko langileak badaukate berezitasun eta apartekotasun juridiko bat, baldintzatzen dituenak beraien eskubideak eta askatasunak langile moduan, baina ni zentratuko naiz bereziki atzerritarrek
dituzten mugetan. Horregatik, sartuko naiz nahiko modu sakonean, espero txapa gehiagiz izatea, atzerritartasun araudiaren zirrikituetan. Zuek, batez ere, asmoa da, zuek ulertzea, zein modutan, zein modu radikalean baldintzatzen dituen pertsona hauen aukerak. Orduan, aurrera emateko? Aurrera emateko? Bai. No me fastidies. Escape, igual. Escape, bai. Eta hortik, igual beste izu. Txak, ez da gustatzen. Horain, bale. Txak, bale. Orduan, bai, baldintzatuak daude pertsona hauek, langileak. Zergatik, beste edozein gizaki bezala daukatela pulsio bat, irrika bat bizirauteko, hori guztiok daukagu komunean, baina gainera, atzerritar bezala, gainean daukaten sama bat izaten da normalean etxera dirua bidaltzea, jaioterrietara, paperak lortzea, paperak berriztea, paperak dituztenean ere, paperak berriztea da beste helburu bat, eta gero familia ekartzea edo erregularizatzea hemen beraiekin dauden seme-alabak. Orduan, bizi irrika horiek, benetan kontuan izan behar ditugu, beraien egoera ulertu alizateko eta aholkularitza on bat eta zehatz bat eman alizateko. Ze bestela badaude ondorio oso latzak beraien bizitzetan. Zaurgarritasuna bizi dute, daukaten egoera juridiko aparteko hori dela eta. Gero, askatasun falta, erabakiak hartu alizateko lanaren gainean, lana voluntarioki ustea, izan ditzazke izugarrizko ondorioak beraien paperen gainean. Gero, bazterkeria pairatu dezakete, zapalketa beraien egoera dela eta gehiagikariak baita ere. Orduan, hain dira latzak ondorioak, benetan, atzerritartasuna kontutan izan behar dugula aholkularitza ematerako orduan. Ze pentsa dezakegu, beraien lan eskubideak edozerren gainetik daudela, eta hala da, naiz eta adibidez langile atzerritar batek paperik ez izateak ez du suposatzen lan eskubiderik ez duenik, baina bai izan behar dugula kontutan zelan hartzen dituen erabakiak aldarrikapen horren barruan, zelan afektatu dezakeen bere atzerritartasun egoera. Horregatik sartuko naiz, zuei azaltzera, zein den araudia eta zelan baldintzatzen dituen pertsona hauek. Orduan, jakin dezazuen, atzerritartasuna, dela atzerritarrei aplikatzen zaien araudia, bi araudi motak osotzen dute. Bata da, eraentza orokorra deritzona, eta bestea, eraentza komunitarioa. Zelan erabakitzen da bata edo bestea aplikagarria den? Segun eta zen naziokotasuna duen atzerritarrak. Orduan, eraentza orokorra aplikatuko zaie Europatik kanpo datozen atzerritarrei, eta gero, eraentza komunitarioa, Europar Batasuneko herritartasuna dutenei, eta euren senitartekoei. Baldintza batzuk betetzen badituzte. Orduan, egin behar dugun lehenengo gauzetariko bat da, zehaztea zein eraentzaren barruan kokatzen ditugun pertsona horiek. Orduan, eraentza orokorra, horretan sartuko naiz orain, osotzen dute batez ere bi arauek. Lege organiko bat eta erregelamendu bat. Erregelamenduak egiten duena da zehaztu zeintzuk diren baldintzak, segun eta zein egoeratan aurkitzen den atzerritarra den pertsona hori. Gero, badaude, eta oso garrantzitsuak dira, ze aldakorra egiten dute baita ere araudi hau, badaude barne zirkularrak, instrukzioak, eta azkenengo bolada honetan, batez ere COVID testu ingururaren hildora, eman ziren nahiko instrukzioak pasan urtean, egiten zutenak berinterpretatu edo nolabait bergidatu ze baldintza bete behar ziren, segun eta zein egoeratan aurkitzen zen atzerritarra den pertsona. Orduan, instrukzioek indar eta garrantzia handia hartzen dute atzerritartasun kontuetan. Horrek behartzen gaitu honetan gabiltzen hori beti egunean egotera, ez? Ze aldakortasuna eta behin-behinekotasuna da, hau ezaugarritzen duen gauzetariko bat. Gero badago garatu gabeko araudi europearra, baina ni sartuko naiz gauza praktikoetan, hori da asmoa, izatea praktikoa gaurko lansaioa. Orduan, eraentza orokorra esan dudana, gero dago eraentza komunitarioa, aplikagarri zaiela Espainiar estatuan dauden Europako
herritarrei eta euren senitartekoei. Bale, gero zehaztuko dut gehiago nortzuk diren senide horiek, ze ez dira denak. Bale, zehaztuak daude. Orduan, sartuko nahi zuzenean, azaltzera, eraentza orokorraren barruan, zen logikak manejatzen diren, bale? Orduan, alde batetik, erresidentzia baimena. Erresidentzia baimena da, ematen duenak, da aitortze bat estatuak ematen diona pertsonari, legalki egoteko, ez? Modu erregularrean egoteko. Erresidentzia baimen hori, normalean, beti lehenengo eskuratzen den lehenengo baimen hori, beti izaten da behin-behinekoa, bale? Provisionala. Orduan, horrek zehazten du eta baldintzatzen du pertsona horren egoera. Ze, dago baldintzatua berriztu alizatera, bale? Behin-behinekotasuna da ezaugarrietako bat. Gero, legeak eta araudiak esartzen duen itinerarioa nolabait, bide hori da, suposatzen duela, legegileak bere garaian hau egin zuenean, suposatzen du, atzerritarrak ekarriko duela ja dana eginda bere jaioterritik. Honekin zer nahi du esan, etorriko dela ja baimenarekin. Bale? Osea, legedi guztia dago pentsatua, atzerritarra ja jatorrian, bisadoa eta baimena eskuratzeko ideiarekin. Hori ez da ez aplikagarria, ez dio errealitateari erantzuten, eta, bueno, ez du funtzionatzen. Errealitatean ez du funtzionatzen. Baina, bueno, hori da, zuek jakin dezazuen logika, ez? Eta jatorrien eskatzen da, eta mota askotako baimenak daude. Dago gauza asko eskatu daitezke. Danak daude diru sarrerari eta lanari baldintzatuak. Denak. Bale? Eta berriztapenaren menpe daude, esaten dizuena hori behin-behinekotasun horren ondorioz. Gero dago, kontzeptu bat, lehentasun nazionala deitzen dena. Zer da lehentasun nazionala? Ezingo zaiola, atzerritar bati lan eskaera bat egin, baldin eta Espainiar naziokotasun pertsonak langabezian badaude. Honek suposatzen duena da oso fuertea. Bale? Ze, izten ditu bide guztiak pertsona horiek ekarri alizateko. Bale? Da baldintza bat oso fuertea. Lan egoera nazionalarena. Orduan, jakinda, legegileak ere bazekien. Ez dela erreala, ez diola gizartearen beharrei erantzuten, jatorrian hori dena eskuratzeko prozedimendu zail horiek. Eta ondorioz, zabaltzen du legean bertan, salbuespenezko egoeragatiko baimenak eskuratzeko aukera. Vale? Residencia por circunstancias excepcionales, deritzona erderaz. Hori zer da, zabaltzen duela lehiotxo bat, bertan ja, Espainiar estatuan daudenei, zabaltzen die aukeratxo bat, erresidentzia baimena eskuratu alizateko. Bai? Osea, logika da, denek ekarri behar dutela dena eginda jaioterritik, baina gero bai zabaltzen dela aukera, segun eta zein egoera, salbuespenezko egoeratan dauden horiei, erresidentzia baimena eskuratzeko. Eta horietan, zentratuko gara, zehazkenan, horiek izango dira, zuei etorriko zaizkizuen egoerak normalean, bertan daudenen beharrak, ez? Orduan, erresidentzia baimen horiek eskatzen dira atzerritarren bulegoan, eta badaude baldintza generiko batzuk. Hau da, bete behar batzuk, bete behar dituztenak atzerritar horiek. Ezin dute aurrekari penalik izan, ez Espainian, ez jatorrizko herrian. Sartzeko debeku bat ezin dute izan, horrek suposatzen du, inoiz, kanporatuak izan badira beste Europako herrialde batetik, kanporak eta orden horrek dakar sartzeko debeku bat, epe batekoa. Orduan, epe horren barruan baleude, ezingo dira erregularizazio bide honetatik sartu. Bai? Ezingo dira aurkitu egoera honetan, erresidentzia baimena lortu alizateko. Orduan, ezin dute sartzeko debeku epe barru horretan egon, eta etxeratze programa baten ondorioz ez itzultze epea pasa izan behar du. Honek suposatzen du, onuratu izan badira inoiz, retorno voluntario programa bati esker etxera bueltatu izana, horrek suposatzen die sinatu behar dutela, ez itzultzeko konpromesu bat, 3 urtetakoa, orduan. Konpromesu horren barruan baldin badaunde, ezin dira sartu bide honetatik ez da ere. Vale? Eta hauek dira komunean dauden aurresupustuak, baldintzak edo
bete beharrak. Aurrekari penalik ez, eta baldintza horien pean ez egotea. Gero, zeintzuk dira salbuespenezko egoera horiek, eta batzuk igual ezagunak egingo zaizkizue. Errotzea edo arraigo, deritzona erderaz. Vale? Arraigo mota 3 daude. Lan errotzea, errotze soziala eta familiarra. Lan errotzaren inguruan egonda duela hilabete bat baino gutxiago sententzia oso garrantzitsu bat eta gero aipatuko dizuet. Igual horren hildoan ere jasoko dituzue kontsultak eta sindikatuan zabaldu die pertsona askori aukera bide honetatik erresidentzia baimena berriro eskatu ahal izateko. Orduan, salbuespenezko egoerak dira horiek errotzea, 3 motatakoak, nazioarteko babesa, gizatasun arrazoiak, autoritatei laguntzeagatik eskuratzen den baimena, genero indarkeriaren biktima izateagatiko baimena eta gizakien saleresketaren biktima izateagatiko baimena. Berriro, azpimarratzen dut, hauek direla baimenak lortu daitezkenak ja lurralde Espainiarran dauden atzerritarrei luzatzen zaien aukera. Orduan, lan errotzea, zer da? Lan errotzea da, baldin eta frogatu badezakete gutxienez Espainiar lurraldean 2 urte daramazkitela eta 6 hilabetetako lan erremana izan dutela. Orain arte, erregelamenduak esaten zuena zen, 6 hilabetetako lan harreman hori frogatu behar zela edo sententzia batekin, bai? Ebazpen judizial batekin edo ebazpen administratibo batekin, lan ikuskaritzako akta batekin. 2 modu horiek zeuden bakarrik frogatzeko 6 hilabetetako harreman hori. Duela gutxiko sententzia honek egiten duena da, zabaldu beste froga bat. Ematen du aukera aurkezteko beste froga bat. Bida laboral, txostena. Bai? Lan bizitza, ez dakit nola ditzen da euskaraz. Orduan, zer suposatzen du? Zabaltzen diela aukera inoiz baimena izan dutenei eta lan egin dutenei eta gero hainbat arrazoiengatik galdu dutenei baimen hori berriro erregularizatzeko. Hau da, iraultza bat atzerritartasun munduan. Zabaltzen dizkie berrirateak jende askori. Zergatik, urrengo bidea da normalean arruntena pertsonentzat berriro erresidentzia baimena eskuratzeko eta oso zaila da topatzea urtebeteko kontratazio aukera. Zesan nahi nizuen, honen inguaren lan errotzea, nola frogatzen da pertsona bat egon dela Espainiar lurraldean. Erroldarekin normalean. Baina badago jendeak zailtasun handia dituela errolda lortzeko eta baita ere onartzen dira errolda ez diren beste dokumentuak frogatzeko lurraldean egon direla eta izan daitezkela beste dokumentu batzuk non beraien izena, data eta albide bat agertzen den. Izan daitezke fakturak, izan daitezke diru bidalketak, izan daitezke ikastaroak edo sindikatura joan badira, horrelako agiriak ere balioa dute frogatzeko hemen egon izan direla. Egoera hori, permanentzia hori Espainiar lurraldean eskatzen da, ez izatea 4 hilabetetako hutsune bat baino gehiago. Hau da, pertsona iritsi eta ezin izan badu erroldatu 6 hilabete pasatu arte, bitartean hutsune hori, 6 hilabetetako hutsune hori apurtu beharko luke beste dokumentu batzuekin. Bai? Orduan, lan errotzea da modu horietako bat. Oso garrantzitsua sententzia honek esaten duena, ze orain arte lan errotze bide horretatik joan alizateko langileari galdatzen ziona zen bere enplegu emaileari salatzea, salaketa bat jartzea. Eta langile atzerritarrak normalean ez daude egoera potente batean horrelako salaketa baten egin alizateko. Ez baldin badago sindikatu bat atzetik adibidez, aholkularitza zehatza ematen diena. Horregatik, bide honetatik sartu alizateko, eman behar zaizkio bermeak langile atzerritarrari. Nolabaiteko laguntza emango zaio, hortik sartu alizateko. Honen ondorioz, eta lehenengo behin-behineko baimen hori izango da urtebetekoa. Urtebete pasatzen dela osoari, gero azalduko dizuet hobeto. Orduan, lan errotzea da modu hori, baimena eskatu alizateko. Gero dago errotze sozial, arraigo sozial deritzona. Dela, orain ulertzen dena, dela modu orokorra jendea erregularizatu alizateko.
Espainiar lurraldean dagoen paperik gabeko atzerritar bati eskaintzen zaion lehenengo aukera da, normalean. Lehenengo aukera beste egoera bereziago batean ez badago. Gero azalduko dut hori gehiago. Orduan, eskatuko zaio bide horretatik salto ahal izateko 3 urtetako froga Espainiar lurraldean egon dena, berriro berdina, osea, bai, errolda da, pues igual agiririk garrantzitsuena, baina onartuko dira beste frogak ere. Baina kasu honetan hori 3 urtetako egonaldia frogatzea Espainian, eta gero urtebeteko kontratazioa duela. Orduan, eskatzen zaio izatea kontratu bat sinatua, enplegu emaileak eta langileak sinatua, eta baldintzak izan behar dute, urtebetekoa izan behar duela iraupena, ezingo dela lanean hasi erresidentzia baimena lortu arte, eta soldata minimoa jasoko duela urte horretan. Gainera, enplegu emaileak frogatu behar du, solbentzia ekonomiko nahikoa duela pertsona hori langile bezala izateko urtebetez. Vale? Ezin du edozein pertsonak egin hau. Vale? Solbentzia ekonomikoa garrantzitsua da. Gero gainera, dagoen zailtasuna kasu honetan da, enplegu emaileek ez diotela informazio hori eman nahi langileari. Claro, atzerritartasun bulegoaren aurrean eskaera egiten duenak langilea da. Eta langileak eraman behar ditu dokumentu hauek guztiak. Enplegu emaile askoek ez duten nahi informazio hori eman, eta langileari eskatzen zaio. Hor dago beste zailtasun bat. Baita ere, urtebeteko kontratua ez badute lortzen, lortu daiteke, adibidez, etxeko langileen kasuan oso ohikoa da, ez egitea lanaldi oso bat etxe batean, baizik eta ordu batzuk hemen, beste ordu batzukan, eta orduan bai aurkeztu daitezkela kontratu gehiago. Baldin eta kontratu bakoitzak urtebeteko epe hori betetzen badu, eta guztira soldata minimoa jasotzen badu. Langileak, bai? Gero, errotze frogak aurkeztu beharko ditu baita ere, eta ekarri beharko ditu bere herrialdetik aurrekari penalik ez duenaren agiria, eta gero errotze soziala duenaren txosten bat eskatu beharko du Eusko Jaurlaritzan. Eta hau baita ere egiten da, atzerritarren bulegoan, eskaera egiten da, gainera, orain dauzkaten erantzuteko epeak daude 4 hilabetetan edo. Orduan, pertsona bat izapidetza hasi eta gero noiz eskuratzen duen denbora hori izan daiteke urte erdikoa gutxienez. Entreke, hasten zara ja agiriak lortzen, dena batzen duzu, lortzen duzu atzerritarren bulegoan hitzordua oso zaila dela, eta gero, atzerritarren bulegoak orain duen erantzuteko epea oso luzea dela, 4 hilabetekoa, aurkitzen gara, atzerritar batek itxaron behar duela gutxienez, 6 hilabete, bere prozesua hasten denetik, benetan erresidentzia baimena aitortua izan arte. Erantzuna jasotzen duenean, ebazpen bat iristen zaio atzerritarrari, eta ebazpen hori dago baldintzatua alta ematera. Orduan jasotzen du, baiezkoa. 30 eguneko epean, alta eman behar dizute. Bestela, ebazpen horrek eta prozesu horrek guztiak indarra galtzen du. Ez du ezertarako balio izan, 6 hilabeteteko esfortzu hori. Honek zer suposatzen du? Irmoak izan behar dutela eta konpromesua izan behar dela benetazkoa, enplegu emaileen aldetik, eta hainbeste denbora pasatzen den kasuetan, askotan, igual, adineko pertsona bat baldin bada zaintzera sartu behar zarena, igual, hiltzen zaigula bidetik, edo baldintzak aldatzen direla, hainbeste gauza gertatu daitezke, hainbeste denboran, gertatu daitekela, hainbeste ahalmenaren, hainbeste energia jarri ondoren, ez jasotze azkenean baimena. Eta hori da frustrazio itzela. Horregatik, baita ere, jakin, badagoela hori ekiditzeko modua, baldin eta adibidez, eta gertatuko da, gertatzen den aurreztako bat da, izapidetza horren bitartean, hori adibidez, lana galtzea, esaten diotela ez diotela alta emango, enplegu emailea hiltzea. Orduan, bide horretan horrelakorik gertatu ezkero, badago aukera, atzerritarren bulegoan beste lan aukera, beste lan kontratu bat sartzeko eta egoera aldatu denaren justifikazioa aurkeztu ahal izateko. Ze bestela, galtzea dena, galtzea prozesu guztia.
Orduan, errese soziala garrantzitsua eta erregularizatzeko modu ohikoena esango genuke. Gero badago ere, familia errotzea deritzona. Familia errotzea da, zabaltzen zaien aukera, Espainiar naziokotasuna duen adin txikiaren gurasoak direnei. Hori nola da posible, esango duzu. Nola da posible izatea paperik gabeko atzerritar bat eta Espainiar naziokotasunan duen seme-alaba bat izatea. Ba, hori posiblea da, ze nazioarteko mailan badaude modu ezberdinak naziokotasuna transmititzeko. Bai? Normalean transmititzen da naziokotasuna odolaz, jus sanguinis deritzona, hau da, zuk jaiotzaz, jasotzen duzu zure gurasoen naziokotasuna. Hori da, orokorrean, herrialde guztietan naziokotasuna transmititzeko modua. Baina badaude herri batzuk, zeinen konstituzioetan edo kodizibiletan, esaten den, euren lurralde barruan ez badira jaiotzen, horiek ez daukatela naziokotasunek. Ez dutela naziokotasuna eskuratzen. Beraz, gertatu daiteke, Espainian jaio eta gurasoen naziokotasuna ez jasotzea. Orduan, horren aurrean, kode zibilean badago jasota aukera bat, apatridia hori ekiditzeko, herrigabetasun hori ekiditu ahal izateko, bide bat, zeina ditzen den nazionalidad con valor de simple presunción, eta orduan, beraien gurasoen naziokotasuna jaso ezin duten ume horiei, aitortzen zaion naziokotasun espainiarra. Orduan, aurkitzen ditugu, batzutan, atzerritarrak paperik gabekoak, Espainiar naziokotasun seme-alabak dituztenak. Honen hildoan ere, beste berritasun bat egon da, ze orain arte, pasaban urrir arte edo, ematen zitzaien baimena, pertsona hauei, gurasoe hauei, zen urtebetekoa, eta urtebete pasatzen da, horrela, eta baldintza batzuk bete ez izan ezkero, ez dute berritzen, ezin zuten berritu baimen hori, eta gainera ez zieten usten berriro ume berdinarengatik berriro berdina eskatzea, zoramena. Pasadan urritik esaten nuen, egon zen beste sententzia bat, eta sententzia hori esker, aitortu behar zaie seme-alaba Espainiarrak dutenei, 5 urtetako erresidentzia baimena. Erresidentzia eta lain baimena. Horrek ematen die, arnasa hartzeko aukera gutxienez. Familia errotze horren supostuaren barruan ere sartzen dira jatorrizko Espainiarrak ziren gurasoak dituzten atzerritarrei zabaltzen zaien aukera. Hainbat arrazoiengatik migratu zuten Espainiar naziokotasuna zuten hoiek, seme-alabak izan zituzten, seme-alaba horiek dira orain Venezuelakoak edo Danadalakoak, ez dute eskuratu naziokotasun Espainiarran, eta orduan hemen daude, eta euren gurasoak naziokotasun Espainiarra dute jatorrizkoa izatea hori garrantzitsua da, eta orduan zabaltzen zaie urtebeteko baimena eskuratzeko modu hau baita ere, familia errotzea. Orduan, jakin dezazuen, bide horietatik lortzen den baimena dela urtebetekoa, salbu seme-alaba Espainiarrak dituzten kasu horretan. Eta orain, bideo bat jarri nahi nizuen, bizkat kokatzeko baita ere, langile atzerritarren azalean. Soy Riosby, soy trabajadora de hogar. He estado trabajando de interna durante 11 años, cuidando de Garbiñe. En un principio, mi trabajo era cuidar de ella y hacer las labores de casa. Pero como ella enfermó, el trabajo se fue aumentando. La he cuidado como si fuera una madre, me siento muy agradecida. Ella ha muerto a mi lado, pues me han dado un mes de pago. Ahora estoy pues sola, sin ningún respaldo. Me han despedido y estoy pues nada, en la calle. Es importante que la sociedad se involucre y que sea partícipe de todo esto, porque creo que los cuidados están recayendo en nosotras, las mujeres migradas, mujeres empobrecidas, que el Estado tiene que hacerse cargo de todo y tiene que saber gestionar todo esto de manera estructural. Me parece que el trabajo interno tiene que desaparecer porque es un trabajo donde
no se controla, no hay un control de todas las tareas que hacemos, del tiempo que trabajamos, que dedicamos en una casa. Una casa pues donde las tareas siempre se van multiplicando y la verdad que eso tendría que estar controlado o por lo menos, vamos, visibilizado, ¿no? Y nada, por eso estoy a favor de que el trabajo interno desaparezca. Markatu, beste testigantza bat eta horrera jarraitu. Soy Aide, soy trabajadora de hogar, trabajo de interna en una casa donde antes de cumplir los 3 años falleció la señora y me quedé sin papeles. Me echaron a la calle y nada. Ahora estoy en otro trabajo donde trabajo de interna, la señora tiene Alzheimer y la señora tiene 3 hijos. Y una de las hijas que me contrató es la que me controla absolutamente todo, desde la comida, cómo debo vestir, qué ropa debo llevar, qué amigos debo tener y por supuesto, o sea, tener amigas para subir a casa o traer alguna amiga, imposible. Ha llegado hasta el momento a decirme que los amigos que no me convenían, que todos los días que comemos me dice que no coma pan porque estoy muy gorda. Un control absoluto sobre mi persona, comentarios sobre de dónde soy, ejerce sobre mí como si fuera mi dueña, ¿no? También, como la señora tiene Alzheimer, ha llegado a tal punto de que en la noche cuando se levanta me han puesto una lámpara en la cabeza de mi cama, en el cabecero de mi cama, que cuando la señora se levanta 5, 6, hasta 10 veces, nada más poner el pie la señora fuera de la cama, mi lámpara de mi cabecera se enciende y tengo que obligatoriamente levantarme. Y aparte de eso, todas las noches hacer un informe al otro día para contarle a la hija cuántas veces se ha levantado la señora. Aparte de eso, esta mujer, pues como he dicho, me controla muchísimo sobre mi vida, como si fuera, vamos, mi dueña. Estoy aguantando esta situación porque quiero ir a mi país, tengo un hijo en mi país y quiero obtener los papeles. Pero el día que tenga los papeles me iré, pero este trabajo es inhumano, este trabajo de interna debería desaparecer, porque aparte de estar las 24 horas exclusivamente para quien cuidas, no tienes los descansos, estás, como digo, las 24 horas a expensas a que te digan, no tienes privacidad en tu habitación, tienes control en la comida, en lo que haces, en todo, en tu vida, vamos, no tienes libertad para nada. Entonces, para mi opinión de mí, este trabajo tiene que desaparecer. Vale, zergatik aguantatzen du emakume honek hori guztia. Paperak nahi dituelako, ez paperak izateagatik bakarrik. Osea, bere bizi irrika da etxera joatea, bidaiatu ahal izatea. Askatasun horretaz disfrutatu ahal izatea, suposatzen da, giza eskubideen aldarrikapenean guztia garela aske eta eskubidea daukagula mundutik libre ibiltzeko. Ba, ez da horrela. Erresidentzia baimenik ez badu, bale, irten daiteke. Bale, inork ez du hartuko eta ez dio utziko ateratzen. Irtetzeko libre izango da, baina ezin izango da bueltatu. Orduan, paperak eskuratzeko behar hori bizi irrika bati erantzuten dio. Nahi duela bere familia ikusi, jatorrian, eta gero nahi duela bere familia ekarri, seme-alabekin elkartu, eta familia bateratzeaz disfrutatu, ez? Dela oinarrizko eskubide bat baita ere. Nola ateratzen naiz hemendik? Escape, egin dut, ja. A ver. Hemen. Hasieran ez dut esan, baina eskertuko nizueken, galderarik izan ezkero egitea, parte hartu. Hau benetan baliagarria izatea espero dut, eta zuen galderei erantzuten baliagarriagoa izango zaigu guztioi. Así que nahi duzuenean, mesedez esan, beso altxatu eta komentatu nahi duzuena.
Ni jarraituko dut azaltzen zeintzuk diren moduak erresidentzia eta lan baimena eskuratu ahal izateko. Orduan, ikusi ditugu salbuespenezko egoera batzuk, eta badaude beste batzuk ere bereziak direnak. Adibidez, genero... Esan. Atzo, galditu ziaten ez, eta ulertu, igual hobeto ezagote erderaz, euskera da nahiko bakarra. Esan. Ayer me preguntaron, precisamente, para traer una persona de Venezuela aquí a trabajar, ¿cuál era el mecanismo? La madre vive aquí, su pareja tiene una empresa, es socio de una empresa, y quisiera traer al hijo que tiene 19 años y vive en Venezuela. Por lo que te he entendido, al haber aquí personas en paro, existe una dificultad, ¿no? que no lo pueden traer por ese motivo. Entonces, ¿cuál sería el mecanismo? Arraigo, tampoco, porque no está viviendo aquí, ¿no? Entonces, ¿hay alguna forma de que esa persona pueda traer a su hijo con contrato de trabajo aquí a trabajar? Esta persona que te hace la... Bueno, primero, lo de la prioridad nacional. La prioridad nacional, ¿cómo se plasma en la práctica? Pues que se publica un listado de puestos de difícil cobertura que os invito a consultar, porque para esos puestos sí que se permite contratar a extranjeros. Suelen ser puestos en la Marina Mercante y para el circo. Así. Así. Entonces, si no entra en ninguno de esos puestos de difícil cobertura y no hay un vínculo familiar con españoles, porque eso es lo que es lo siguiente que te quería preguntar. Esta persona que te hace la consulta, ¿de qué nacionalidad es? La madre es venezolana, el padre, bueno, no es padre, la pareja de la madre es español. Vale, pero ahí ya tenemos un vínculo. Ahí ya hay, se abre otra puerta, que es que hay un vínculo, digamos, familiar, aunque sea indirecto, que la pareja de la madre tiene la nacionalidad española. ¿Esan? No. Se entiende como pareja análoga a la conyugal, la convivencia de más de un año o que tengan otros hijos en común, por ejemplo. Tendría que demostrar un vínculo, ¿no? Una convivencia o... Sí, mínimo de un año o que tengan hijos en común. Entonces, ¿cuántos años tiene el chaval que quieren traer? 19. Vale, pues entonces sí que encajaría en el régimen comunitario. O sea, podría venir con un visado cuando se abran las fronteras, porque ahora mismo las fronteras están cerradas y no hay viajes no esenciales. ¿Solicitar el visado en Venezuela? No hace falta visado para los venezolanos. No todos los países del mundo necesitan visado para entrar en el espacio Schengen y Venezuela es uno de ellos. Tendrá que demostrar, para poder entrar, una serie de requisitos, bueno, pues que tiene esos vínculos familiares, que viene para tal, pero le van a poder... Supongo que no tendrá que tener penales, ¿no? Libre. Eso no lo miran tanto. Cuando hay un vínculo familiar con español no lo miran tanto. No es un documento que tiene que traer de Venezuela, por ejemplo. Pero se le abre la vía por tener ese indirectamente, como es familiar de español y tiene menos de 21 años. Si tuviese más ya tendríamos otra dificultad. Pero va a poder venir y le van a poder dar un permiso de residencia en régimen comunitario que tiene una duración de 5 años. Y lo haría todo aquí. O sea, primero tendría que viajar como turista, cuando se pueda, y luego aquí... ¿Aquí tendría que ir a extranjería? Sí, se pide en extranjería, sí. Y le darían de 5 años. Tendría que vivir con ellos también. Pero bueno, un chaval de 19 años, me imagino, bueno, no sé. Que todavía son niños, ¿no? Parece, con 19 años. Vale, gero sartuko naiz horrelako kasu gehiagotan, ari naizena azaltzen, claro, eske oso garrantzitsua topatzea zein den egoera zehatz. Horregatik egiten ditugun galderen artean, lehenengotariko bat da, ia senitarteko espainolik edo europearrik dituzten. Ze horretala, alba diogu heldu, orduan ja, beste modu batean emango diogu aholkua. Berak ja badaramatza Espainian bizitzen 3 urte edo horrela. Eta ekarri nahi du ama. Baino, como que bai hasi zera prozesu egiten eta horrela, eta prozesu horretako kontratatu bat zutela un seguro médico. Eta kontratatu zuten seguro médico, eta ala ere ebazpenean esan zioten ezetz. Como que seguro médico ez duela prestazio, osea, dana betetzen edo horrela. Ulertzen dizut berak daukala nazikotasun italiarra, orduan, zure lagunak. Ez que da venezolakoa, pero como que bere italiarra da denez, ba orduan como Europa Bai. moduan dagoela denez. Baina aita hemen dago ere.
Baina hor, como que, nik uste dut, como segurukoek egin ziotea pizka trampa, porque, beragun zen esatean, zero seguro médico pa esto, ama ekarri alizateko ona. Eta gero ebazpena ez zioten, no, el seguro médico que has contratado ez du balio honetarako, beste bat, Bueno, hori bada arrazoia, errez konpondu daiteke seguru aldatuz bakarrik. Baina normalean horrelako kasuetan eta horrelako eskaeretan, gurasoak ekarri nahi dituztenean, oztopo nagusiena da, menpekoak direla adieraztea. Menpekoak dira, ez daukatela beste modurek, baizik eta bere hemen dauden senitarteko edo seme-alaben diru-sarrerei esker bizi direla. Eta hori nola demostratu behar da, jarraian egiten diren diru bidalketak bere izenera egiten direla, diru bidalketa horiek direla pertsona horren diru sarrera bakarra edo ia bakarra. Orduan, normalean, menpekotasun hori izaten da arazoa horrelako erresidentzia baimenak edo familia bateratzeak gauzatu alizateko. Segurua baino gehiago. Igual seguru medikoa egin zuena izan zen eskatu bidai seguru medikoa, bakarrik turista bezala etortzeko. Eskatzen zaie. Seguru pribatua. Bai. Hala da. Gehiagorik edo aurrera egingo dut? Vale. Orduan, genero indarkeriaren biktima izan diren emakumeei ere ematen zaie bide bat, erresidentzia baimena eskuratu alizateko. Horretarako, nolabait aitortua izan behar dute egoera hori, orduan, salaketa bat egon behar da. Babes kredentziala izan behar dute, edo behin-behineko, nola da? Bai, kredentziala, orain ez du goratzen nola ditzen den bestea. Bueno, eta ematen zaie, atzerritarren bulegoak ematen diena da, behin-behineko erresidentzia eta lan baimena beraiei eta beraiekin dauden seme-alaba adin txikiei. Hori, urtebetekoa izango da, epaiketa ospatu arte. Epaiketa dagoenean eta epaiketaren ondorioz, tratu txarrak egin dituen gizona kondenatua baldin bada, orduan bere baimena behin betikoa bihurtuko da. Baina aske ateratzen bada, gizona berriro geratuko da baimenik gabe. Orduan, horregatik, ustezko erasotzailearen absoluzioa ematen bada, berriro geratzen da egoera irregularrean. Lehen ikusi dugunaren hildora, eta hasieratik esaten nizuen, behin-behinekotasun horrek zehazten edo ezaugarritzen du atzerritarren egoera. Berriztatu behar dituztela baimenak. Orduan, lehenengoa lortzen dutena normalean da urtebetekoa. Urtebeteko baimen hori berriztu alizateko baldintza batzuk bete behar dituzte, eta lortzen dutena da 2 urtekoa. 2 urteko hori berrizteko orduan beste 2 urte, eta ja 5 urte dituztenean Estatu Espainiarrean erresidentzia baimena jarraitua izan dutenean, orduan eskuratzen dute ja behin betiko lan eta erresidentzia baimena. Horrek ematen die ja egonkortasuna. 5 urtekoa eskuratzerakoan, hause, epeluzeko erresidentzia baimena eskuratzekoan, ja esan dezakegu, ja, eskubidea beraiena dela. Oso zaila dela ja hori kentzea. Bakarrik, segurtasun nazionalaren aurkako delitu bat egin izan ezkero, kendu daiteke. Baina normalean, hori ja eskuratu eta ja lasaitasunez bizi daitezkela eta atzerritartasun egoera horretaz ahaztu aldute. Epeak ere garrantzitsuak dira administratibo kontu guztietan epeak badakigu oso garrantzitsuak direla, berriztu alizateko epeak zehatzak eta zorrotzak dira. Berriztatzeko epea dago 60 egunetakoa iraungitze dataren aurrekoak, daukaten baimenaren iraungitze dataren aurreko 2 hilabetetan berriztapena eskatu daiteke, edo baita ere ondorengo 3 hilabetetan. Badago aukera, posibilitatea izun bat jarriko dietela berandu egiten badute, baina ez dut inoiz, azkenengo 10 urte hauetan ez dut inoiz ikusi horrelako isunik, beraz, jakin dezazuen hori epea luzatu daitekela, ez? Iraungitze epea, eta 3 hilabeteko tarte hori daukagula errenovazioa edo berriztapena eskatu alizateko. Eta isiltasuna berriztapen hauetan positiboa dela. 3 hilabeteko epea dauka administrazioak erantzun emateko,
erantzuna egon ezean, isiltasuna positiboa da. Zer eskatzen zaie? Eta honek baldintzatzen du baita ere, etxeko langileen egoera, ez daukatela askatasunik etxe batetik borondatez joateko edo aguantatu behar dituztenak, aguantatzeko arrazoia izan daitezkela, ez? Baimena berriztu ahal izateko eskatzen zaie. Baimena eman zuen kontratuarekin jarraitzea, egoera horretan egon ezkero, arazo barik berriztuko lukete. Beste egoera bat da, izatea gutxieneko kotizazio bat 6 hilabetetakoa eta kontratu berri bat izatea. Hau, zer da, adibidez, lehenengo baimena lortzen dutela Piliren etxean lanean, bakarrik 6 hilabete egin dituela lan horretan eta kotizatuta dituela lan horretan, lana galdu eta gero beste leku batean lanean hasi, bale? 6 hilabete eta beste kontratu bat izatea, berriztatu ahal izateko. Ez bada heltzen pertsona hau 6 hilabetetara, berriztu ahal izango du baldin eta gutxieneko kotizazioa 3 hilabetetakoa da, baina kasu honetan ezin izan da voluntarioki joan izan, bere lanetik. Hau da, demostratu beharko du despidoa egon dela, eta langabezian egon den bitartean bilaketa aktiboa egin duela lanarena, osea, darde horrekin frogatu dezakeguna, eta kontratu berri bat daukala. Orduan, hau, honek, baldintzatzen du atzerritarra lanak aguantatzera, berriztapenarena. Ezin dela voluntarioki joan. Bai? Gero baita ere aurkitzen bada egoera batean, non urtebeteko iraupena duen baimen horren barruan, 9 hilabetetako kotizazioa baldin badu, baina ez badu kontraturik berriztatu ahal izango duela, bikoteak berak ez badu aurreko baldintza bat ere ez betetzen, orduan bikotearen diru sarrerei esker berriztatu ahal izango duela, edo prestazio publikoa jasotzen badu ere, adibidez RGI edo jasotzen badu ere berriztatu ahal izango du. Eskatuko zaie baita ere beraiekin dauden adin txikiak eskolaratutak egotearen agiria, eta ezin izango dituzte aurrekari penalak izan. Bai, aurrekari penalak atzerritarren kontuan suposatu dezake berriztapen baten ezeztapena. Zordu da. Ez da aquí. Ordu bat Vale. Bueno, aldaketak egon daitezkela. Gero beste bizi irrika horietako bat, ez, nahi dutela, eta bereziki nola oso feminizatua dagoen lan arlo hau, seme-alabak ekartzearena da, sama bat daukatena emakume hauek oso fuertea. Orduan, baldintzatzen ditu euren aukerak eta euren eskubideak eta askatasunak pilo bat. Buruan izaten dute nahi dituztela umeak ekarri, eta orduan umeak ekarri alizateko, normalean adin txikiak diren seme-alaba horiek ekarri alizateko, eta egiten badute bide ofizialetik, hau da, juridikoki enkajatzen badute legeak esartzen dituen baldintza horietan, ekarri izango dituzte euren seme-alabak, eta seme-alaba horiek erresidentzia izango dute, baita ere. Bestela jendeak zer egiten du? Pues, a las bravas ekartzen dituzte, turista bisadoarekin sartzen dira, eta gero hemen geratzen dira, erresidentza eta lan baimenik gabe. Ez dela latza, ez da larria adin txikien kasuan, ze adin txikiak babestuta daude, eta badaukate, oinarrizko eskubideak badaude bermatuta, badaukate pediatra, medikua, arreta, osasun arreta badaukate hezkuntza eskubidea bermatuta, eta ondo egongo dira. Orduan, horregatik jendeak egiten, hartzen du normalean erabaki hori ekartzeko alduen moduan, jakin da igual, erresidentzia baimena ez dutela eskuratuko, baina zer gertatzen da horrela datozenean kasu askotan? Nik, hainbeste kasu ikusi izan ditut, umeak igual ekarri dituztela 6 urterekin, eta nik gero ezagutzen ditut 24 urterekin, 32 urterekin, eta ez daukatenik paperak. Aurkitzen ditugu adibidez atzerritarrak, oiek, eta direla, gizarte honen parte argia egon izan direla eskolaratuta bizitza guztian Euskal Herrian, eta bat batean hori adin nagusiak dira, eta ez daukate paperik. Eta orduan, euren paperak lortzeko bidea da beste etorri berri baten modukoa. Behatzen dituenak baita ere, hartzera, emakume gazten kasuan, askotan, sartzea, zaintza lanak egitera.
beste aukerak izten zaizkielako. Orduan, seme-alabak eta familia ekarri alizateko modua, deritzo bateratze familiarra, reagrupazion familiar, eta eskatzen da, hemen, atzerritarren bulegoan. Atzerritarrak berak eskatzen du, ez? Ni adibidez, nire seme-alabak ekarri nahi baditut, jo beharko nuke atzerritarren bulegora, eta nor ekarri dezaket? Ekarri dezaket. Nire seme-alaba adin txikiak, nire senarra edo bikotekide egonkorra frogatu albadut egonkortasun hori, nire gurasoak baldin eta 65 urte baino gehiago badituzte eta menpekoak direla frogatu dezakedanean, edo nire tutelapean dauden adin txikiak. Galderarik? Ez. Bale, nire eskatuko diatena izango da, nire erresidentza eta lan baimena, gutxienez berriztatua egotea. Bale? Lehenengo baimena eskuratu eta berehala ezin da bateratze familiarra eskatu. Gutxienez izan behar da aitortua lehenengo berriztapen bat. Orduan, atzerritar moduan, berriztatua izan behar dut nire erresidentzia eta lan baimena, nortzuk ekarri ditzazkedan esarri dut, eta gero, ze baldintzak eskatuko dizkiate. Hemen ez daukat jarrita. Bueno, eskatuko diatena izango da baliabide ekonomiko nahikoak izatea. Orduan, nola baloratzen du atzerritarren bulegoak hori? Egonkortasun bat egon behar da. Eduki behar dituzte gutxienez 6 nomina. Claro, etxeko langileen kasuan askotan ez daude nominak. Hori, zailtasun bat. Gero, batzutan, ikusi izan ditut, naiz eta 6 hilabetetako nominak aurkeztu, pentsatzen dutela ez dagoenez indefinitua den kontratua, ez dagoela egonkortasun hori frogatzerik, orduan ezeztapenak egoten dira horren inguruan baita ere. Orduan, umeak edo familia ekarri alizateko, eskatuko diatena izango da baliabide ekonomiko egonkorrak eta zehaztuak daude ze diru sarrera izan behar duten. Adibidez, ni bakarrik baldin banago eta nire seme alabetako bat ekarri nahi izan badut, hau da, 2 izango bagara familia horretan, orduan eskatuko diate IPREMaren 150 orain dagoela 850 eurotan, uste dut, hilabetean. Beraz, izan beharko ditut 6 nomina gutxieneko diru sarrera horietakoak. Gero, etxe bizitza, txosten bat. IPREM, Índice Público de Rentas de Efectos Múltiples, deritzona, da salario minimo interprofesionalaren ordez, beste referentzia bat publikoa argitaratzen dena eta ateratzen dena urtero, pentsioak eta kalkulatzeko balio du. Eta orduan, etxe bizitza egokia dudanaren froga ere aurkeztu beharko dut. Hori nola eskatzen da? Eskatu behar da, etxe bizitza sailaren aurrean, Eusko Jaurlaritzan, eskatzen da txosten bat. Orduan, zer baloratuko dute, zenbat jende bizi den etxe horretan. Etxeko langileen kasuan, interna daudenak adibidez, eskatu dezakete euren lantokian ekartzea euren familia. Baina, klaro, enplegu emaileak baimen eman behar du. Baita ere. Orduan, hori izan daiteke beste oztopo da, baita ere. Orain arte, galderarik? Hori, bateratze familiarrari dagokionez, epe luzeko erresidentzia baimena, lehen aipatu dizuedana da, hau da, 5 urte jarraian erresidentzia baimenarekin egon izan diren atzerritarrei aitortzen zaien eskubidea daia, egonkortasun ematen diena, eta hori eskuratu alizateko, 5 urtetako erresidentzia baimena jarraian izatea eskatzen zaie bakarrik. Ez aie eskatuko ez diru sarrera egonkorrik, ez kontraturik, ez kotizazio minimorik. Orduan ja, lasaitasun gehiago ematen du ja, honen aurrean daudenei. Eta badago, peluzeko erresidentzia baimen bat berezia dena, Europar Batasuna, larga duración Unión Europea deritzona, honekin egin dezaketena da, beste Europar Batasuneko herrialde batera joatea lan bila. Orduan, horrekin badaude, horren titularrak badira, joan daitezke adibidez Frantziara lan bila, eta Frantzian eskuratu dezakete bertako erresidentzia eta lan baimen bat. Besteekin ezin da egin, bakarrik baimen honekin. Joan daitezke beste herrialde batera, Europar Batasuneko beste herrialde batera, lan bila. Eta hau eskuratu alizateko, bai izan behar dituztela diru sarrera egonkorrak.
hau bai. Bestea normala, arrunta eskuratzeko ez, baina hau eskuratzeko bai. Osea, hoxeabaz, Frantzik uteza lanian, epeluseko residentzia baimen horregaz, eta berton eskulen bideo konbalidatzen. Bai. Zuk mantentzen duzu Espainiak eman dizun epeluseko residentzia baimen hori, eta Frantziak emango dizu, beraiei suertatzen zaiena. Osea, mantenduko duzu Espainiarra, baina, segun eta zein lan eskaintza daukasun, eskuratuko duzu, urtebetekoa edo 2 urtetakoa, euren atzerritartasun legearen arabera dagokizuna. Eta beti kontzerrako zuz dixak, lortzen baldin bazu Frantzik. Bakarrik galduko duzu Espainiarra, baldin eta Frantzian eskuratzen baduzu hori berdina, epeluzeko behin betiko baimena. Ez da berme bat ez dara hori izatea, zezu joan zaitezke Frantziara lan bila eta ez estu aldizute, adibidez, aurkezten dituzun lan kontratuak edo danadalakoak, ez dituztelako euren arabera eskatzen dizkizuten bete beharrak. Osea, ez da berme bat hori izatea. Vale? Gero, baita ere garrantzitsua, ez? Eta zelan baldintzatzen duen atzerritarra den langilearen egoera. Berarekin dauden adin txikiek erresidentzia baimena eskuratzeko bidea, nola jarraitu. Orduan, legeak egiten duena da ezberdin du baita ere, bertan jaio direnaren, jakin dezazuen, adin txikiak beti daudela euren gurasoak dauden egoeraren menpe, hau da, beraien gurasoek erresidentzia baimenik ez badute, ume horiek ez dute erresidentzia baimenik izango. Eta gero, bereiztuko dira bi egoera. Baldin eta gurasoak lortzen badu, gurasadoko bat, berdin dit zeinek, lortzen badu erresidentzia eta lan baimena, orduan, paperik ez duen ume horrek lortu ahal izango du baldin eta betetzen badira bete behar batzuk bateratze familiarrarenak. Eta eskatuko zaio adin txiki horri frogatzea gutxienez Estatu Espainiarrean 2 urte izan dela. Hau da, errotze moduko bat, baina adin txikientzat. Hau da, oso fuertea baita ere, ze penalizatzen da bide ofizialetik ez etorri izana. Hau da, zuk erabakitzen baduzu, umeak ekarriko dituzula bisadoarekin turista bezala eta gero geratuki direla, eta konponduko gara, horren ondorioz, modu batean, egoera batean zaudenean, umeak erregularizatzeko, eskatuko dizute, frogatzea gutxienez, ume horiek 2 urte egon direla Espainian. Lehenago ezingo dira erregularizatu. Gero beste egoera da, Espainian jaio direnena. Espainian jaio baldin badira, orduan bai. Gurasoek eskuratu bezain pronto, izango dute erresidentzia baimena berdina, gurasoena. Bai, egiten da bereizketa hori. Baina, Estatu Espainiarran jaiotzeagatik ez daukazu baimen hori. Bakarrik zure gurasoek badaukate. Osa, jaio, eta hemen jaio, eta zure gurasoek ez badaukate erresidentzia baimenik, umeak ez du izango erresidentzia baimenik. Izan beharko du bere pasaportea, daukatela, obligazioa pasaportez. Claro, kasu horietan, zuzenean, erresidentzia baimenik izan gabe, zuzenean eskuratzen dute Espainiar naziokotasuna. Baina bestela, ume atzerritar bezala, hemen jaiotzen diran ume atzerritarrek, ez dute erresidentzia baimenik izango, euren gurasoek ez badute erresidentzia baimenik. Ez que ez dauka zentzurik. Gero badaude, bakarrik dauden adin txikiak. Orain adibidez, ari dira, nahi dute, erregelamendua 2011koa da, eta orain egingo duten aldaketa izango da, bakarrik datozen adin txiki hauen egoera pixkat hobetzeko. Horretan dabiltza. Egin nahi dute erregelamenduaren aldaketa bat. Orduan, bakarrik dauden adin txikiak edo menaz, deritzoten horiek, legean jasotzen da, lehenengo helburua dela etxeratzea eta euren familiekin bidaltzea. Eta bidalketa hori edo etxeratze hori posiblea ez den enean, orduan hartzen duela bere gain administrazioak obligazioa tutela hori ezartzeko. Administrazioaren tutelapean jartzen dira. Eta administrazioaren tutelapean dauden enean, obligazioa dauka administrazioak dokumentatzeko adin txiki horiek. Baina zer gertatzen da, eskuratzen duten erresidentzia horrek ez daukala lan baimenik. Eta adin nagusitasunera heltzen direnean,
eskatzen zaizkien bete beharrak daukaten erresidentzia kaka hori berriztu alizateko direla gauza absurdo batzuk, adibidez, hori, izan behar dituztela diru sarrerak ipremaren eunekoak, baina ume horiek ez daukaten lan egiteko, umeak dira, ez daukaten lan egiteko aukerarik, eta gainera, 23 urte baino gutxiago daukatenez, ez daukate ez dara RGIa jasotzeko eskubiderik. Orduan, eskatzen zaiena da, ezintasun bat, rekisito diaboliko, deitzen diogu mundu juridikoan, ezin direnak. Orduan dago pentsatua, baimen hori, berriztatua ez izateko. Zuzenean, berriro kalean geratzeko. Orduan, egiten ari diren reforma honen barruan, nahi dute hori pixkat hobetu eta zuzenean eman lan egiteko aukera ematen dien baimen bat. Besteraz, ez dauka zentzurik. Gainera, lehenengo berriztapena lortu ezkero, hau da, ipremaren euneko diru sarrera daukatela frogatu albadute eta bakarrik frogatu dezakete, baldin eta badaude, igual baliabide baten esku, igual elkarte batek hartu dituelako bere gain, pisu batean daude, inserzio sozial itinerario baten barruan daude, no seke, eta orduan bai lortzen dutela berriztea. Lehenengo berriztapena, baina bigarren berriztapena lortzeko, eskatzen dizkiete 2.000 euro aitortzea, izatea diru sarrera bezala. Residentzia no lukratiba bat bezala tratatzen dute, como una residencia de ricos. Ez dauka zentzurik, eta hori bai dela diabolikoa, are gehiago, eta orduan, aurkitzen dute beraien burua kalean. Lan baimenik ez, residentzia, en fin, superzaila. Eta orduan hori, benetan egiten duten erreforma hori, bermatzen dizkien aukera minimo batzuk ume horiei, zazkenean umeak dira. Hori esan da, sartu nahi nintzen eraintza komunitarioa saltzera, orain artekoa izan da eraintza orokorra, bai? Eraintza orokorra, hau da, Europar Batasunarekin konexio lotura juridikorik ez duten aplikatzen zaie. Eraintza komunitarioa aplikatuko zaie, Europar Batasuneko estatukidei, hemen, Espainiar lurraldean daudenei eta euren zenei. Honek esan nahi du, adibidez, zure lagun horrek, Venezuelako horrek, naziokotasun italiarra duela eta horri aplikatuko zaiola, adibidez, eraintza hau. Italiarra da eta ura bezala tratatuko da Espainian. Eta bere familiak, bere senitartekoak, ere egongo dira eraintza honen barruan. Orduan, zeintzuk dira senide horiek? Zeintzuk onuratu daitezke egoera eraintza honetaz? Eskontidea, edo egitatezko bikote erregistratua edo bikote egonkorra deritzona. Bikote egonkor hori aitortzen da erregelamenduan izan daitekela urtebeteko elkarbizitza frogatua baldin badago, baterako errolda baldin badaukate urtebetekoa, edo seme-alabak baldituzte komunean. Bikote egonkorra dela ulertuko da. Gero, seme-alabak norberarenak edo bikotearenak 21 urte baino gutxiago dituztenak, kasu hori, bai? Eta 21 urte baino gehiago daukatenak, baina menpe bizi direnak. Eta menpekotasun hori da normalean superzaila frogatzeko. Hori, egin behar dira diru bidalketak, azkenengo 2 urtetako diru bidalketak aurkeztu behar dira. Bidalketa horiek izan behar dira pertsona horren izenera. Hau da, ezin diozu bidali zure aizpari, aizpa arduratzen delako zure semeaz. Ez, egin behar da diru bidalketa zuzenean zure semeari, zure semearen izenean. Eta gero, badago baita ere referentzia bat, esaten duena, ikusiko dela, bidalketa horiek direla, heltzen direla, herrialde horretako produktu integral brutoaren 51%. Hau da, ikusi behar da zein den Kolonbiako PIB hori per capita, eta kalkulatu 51%ra heltzen direla diru bidalketa horiek. Atzerritarren bulegoak ulertu alizateko menpe bizi dira pertsona hori. Bale? Badakit, detaile asko direla eta izan daitekela pixka blokeante, baina, jakin dezazuen hori dela panorama. Errestasunak ez daudela. Orduan baita ere sartuko dira senitarteko horien barruan gurasoak eta kasu honetan
ez da eskatuko adin batekoak izatea, osea, kasu honetan ez du inporta 65 urte baino gutxiago izatea gurasoak, baina bai, menpekotasuna frogatu beharko da. Gero bestelako senideak edo familia extensa deritzona baita ere sartu daitezke erantza honetan, baldin eta menpekoak direla eta jatorrian menpe bizi direnaren frogak baldin baditugu. Edo osasun arazo larri edo elbarritasunagatik europear herritarrarekin bizi behar dutenean. Hori frogatu beharra dago. Orduan zer eskatuko da? Erantza komunitarioaren bitartez, erresidentzia baimena eskuratu ahal izateko, adibidez, zuk proposatutako kasuan. Eskare bat egin beharko da, pasaportea beti izan behar da indarrean, gero familia senitartekotasun horren agiria aurkeztu, Espainiar Batasuna edo Europear Batasuna duenak aurkeztu beharko du bere agiria baita ere, eta herritar Europearren kasuan demostratu behar dute badaukatela erregistroa, osea, Europear Batasuneko herritarrek badaukate askatasuna Europear Batasunetik mugitu ahal izateko, baina behin eta nahi badute geratu Espainiar Estatuan, orduan erregistratu behar dira. Eta erregistratu behar izateko, bete behar dituzte, bete behar batzuk baita ere direnak diruaren araberakoak, diruzarreren araberakoak. Osea, Europar Batasuneko txiroa den batek ezin du erregistroa izan. Orduan, hori guztia, eskatuko da elkar bizitza Espainian, eskatuko dira baliabide ekonomikoak. Eta estatuarentzako zama bat izango ez denaren froga nolabait. Hau da, dirusarrerak egon behar dira, ez badago lan aktiboa edo alta segurtasun sozialean, orduan aurkeztu beharko dituzte aurrezkiak. Eta aurrezkien minimoa esartzen da, baita ere, dago minimo bat, ez dizuet zenbaki gehiago sartuko. Menpekotasun hori baldin badago, horren agiriak eta froga aurkeztu beharko dira, ezin diru laguntza publikorik jaso, horren onuradun baldin badira, hau da, txiroak badira, pobrezia egoera horretan aurkitzen badira, ezingo diote luzatu bere senitartekoari erresidentzia baimena. Lortu ezkero, lortzen den erresidentzia eta lan baimena da 5 urtetakoa, lana egiteko baimena ematen die, gurasoei ez, menpekoak diren kasu horietan ez diete ematen lan baimenik, lan baimena ematen dietena da mugatua, menpekotasun horren arabera eman dietelako eta orduan ulertzen da ez dutela lan egin behar, menpekoak direlako. Eta berriztatzeko, egin behar dena da frogatu, egoera mantentzen dela. Gero, egoera horretan, aldaketak egon daitezke baita ere, dibortzioak ematen dira, edo heriotza, eta segun eta zein egoeratan aurkitzen direnaren arabera, ikusiko da mantentzen duten erresidentzia baimena izateko eskubidea, edo aldatu behar diren eraentza orokorrera eta atzerritar normal bat izatera pasatu. Gero hori berriztatu ahal badute, 10 urtetakoa permanentea eskuratzen dute. Hemen jakin dezazuen baita ere, referentziak dituzuela ofizialak horri informatiboak daudela, ministeritzak ematen dituenak, zehaztasunak eta jakin ahal izateko, horri informatiboak, hojas de informatibas deitzen dira. Uste dut badaudela gidan ere referentziatuak. Eta pixkat gaurko gaiaren inguruan, gauza zen kokatzea, testu ingurua pixkat ulertzea, atzerritarraren egoera atzerritar izateagatik zelan dagoen baldintzatua atzerritartasun legediarengatik. Eta orduan, aurrean daukagunean langile atzerritar bat etortzen zaiguna edozein galdera egitera, garrantzitsuak direla galdera hauek egitea. Jakiteko bere egoera zein den eta zein baldintzapean egon daiteke. Orduan, lehenengo gauza da jakitea, Espainiar edo Europear naziokotasuna duen seniderek duen edo ez. Ze horren arabera jakingo dugu, ze ate zabaltzen zaigun. Zenbat denbora daraman Espainian eta frogak dituen egonaldi horretaz. Gero, egoera berezirik
bizi izan duen, genero indarkeria pairatu izan badu, gaixotasun larririk badu, ieslaria baldin bada, adibidez, asilo eskaera izan badu eta zestatu izan bazaio, olako egoerak garrantzitsuak dira zehazteko ze bidetik jarraitu, eta lan aukerarik dagoen. Claro, hau galdetzen diogu erresidentzia baimenik ez duenari. Bestei ez, bestei galdetuko dieguna izango da, erresidentzia baimena baduzu? Bai. Zer gertatzen da orduan zure kasuan? Igual hori ez da bere lehenengo ardura, baina ez diote alta eman. Eskuratu du lan eta erresidentzia baimena, baina ez diote alta eman nahi. Edo lana aldatu nahi du eta ez daki nola egin, ze badaki voluntarioki joan ezkero galdu dezakela berriztatzeko aukera. Familia ekarri nahi du eta horregatik jakin nahi du zeintzuk diren bere diru sarrerak eta zenbat denboraz izan behar dituen diru sarrera horiek egonkorki. Orduan, galdera horiek dira, igual, funtseskoenak. Pizkat zehazteko ze kasutan dagoen atzerritarrari. Eta, bueno, hau zan nire txapa. Gauza pilo bat kontatu dizkizuet, eta galderarik egon ezkero, mesedez luzatu. Altxatu eskua, eta